Kaixo guztioi, beno bat Durangoko azokatik zuzenean jarraitzen dugu, badakizue hau bideoklipen saioa dela, eta bertan euskal sortzaileak izango ditugula, euskal musikariak izango ditugula, elkarrizketa bat egingo diegu gaurko protagonistei, eta ondoren euren bideoklipak aurkeztuko ditugu saio honetan. Hainbat talde dauzkagu prest, gaurko bigarren saio honetarako, dagoeneko ikusentzule batzuk ere baditugu hementxen platoan, eta guztioi esan behar dizueguna da, hortxe ditugu, Twitter kontutik bidaltzeko mezuak erabili Traola Azoka Telebista, izan ere sariak lortzeko aukera izango duzue, hori erabilita, gaur gauean Esian eta Bendeta taldeek Plateruenan emango duten kontzerturako, 2 sarrera zozketatuko ditugu arratsaldean, beraz animatu eta bidali mezuak Twitter bitartez, bidali txioak, hashtag edo Traola Azoka Telebista erabilita. Beno, hori esan da, asteragoaz, gure gaurko lehenengo taldea prest daukagu eta. Bueno, hementxe gaude, egun hon? Zemuz. Oso ondo, zeu? Oso ongi, Entol Sarmientoko kidea hementxe daukagu, Arabar Errioxako taldea da Entol Sarmiento, aurten 3. diskoarekin etorri zarete Durangoko azokara, eta, bueno, komentatzen gebiltzan, saio hasi aurretik gaztetxoen artean sekulako arrakasta lortu duzuen taldea dela, ez da Entol Sarmiento irratietan, tabernetan, jaialdietan zeuen kantuak non nahi? Bai, bueno, indela 2 urte hemen bertan egon ginen lehenengo CD-a presentatzen, Hacia la Luna, eta, bueno, etorri ginen lehenengo aldiz, eta ez genekien bere zer zan azoka, zer zan hemen CD bat presentatzea, eta ja oraingo, bueno, 3. CD-a, 2. kanpotik ekoiztuta, esan dezakegu, ez dela autoprodukzioa. Eta, bueno, 3. honetan ja, bueno, ona etortzen gara eta kriston giro ikusten dugu, jendearen artean izugarrizko harrera, eta, bueno, guretzat, Arabar Errioxako talde txiki honentzat, bueno, zeozer izugarrizkoa dago, ez? Eskuetan duzu zeuen CD-a, Zure Mundua izeneko azken diskoa, 3. diskoa, zer sentitzen da horremeste jarraitzaile izatean? Izan ere, bueno, saio hasi aurretik hementxen geuden, etorri zaizkizu gaztetxo pilatxoa argazkiak atera dituzte zurekin, sinadurak eskatu dizkizute. Zer sentitzen da horrelako bazuk izan duzuna, ez da? Talde xume bat bezala hasi, eta, bueno, jendeak ezagutzea, autografoak argazkiak eskatzea. Emozioa berez oso polita da, baina batzutan, ez dakit, urduritasuna, ez gu, esan dezakegu, ez geundela pres horrelako, ez dakit, harrerarako, ez? Baina, bueno, denborarekin ja, bazoaz pizkate hausnartzen, eta azkenean, ikusi, gure musika egiten dugu, jendearen aurrean jo nahi dugu, eta azkenean lortu izan dugu, eta, azkenean postasuna, ez, nola bait. Kontzertuak eman eta eman ari zarete, ez da? Zer moduz? Bai, berez CD-a martxoan atera zen, baina, aurten, baina martxoan, eta orduan uda honetan egon gara, uda guztia jotzen, ez dakit, 30 bat kontzertu izan dugu Euskal Herri osotik, eta ja pixka eta aurreko urtean ikusten genuen, baina aurten ja izan da, batez ere plazetan jo izan dugu, eta, jende asko etorri da gu ikustera, eta goazkenean hori izan nahi genuena, ez? Hemen gure platoan ere badago jendea gaztetxo batzuk baditugu. Ea, norra ausartuko da galderatxo bat botatzera. Venga, guazen biok. Ea, venga, galderatxo bat. Ea, noiz hasi ziren, nolako esperientzia den kontzertuetan aritzea. Etorri ona, venga. Venga, galderatxo bat. Ia noiz hasi zineten abesten. Noiz hasi zineten abesten, oixen, lehenengo galdera. Oin dela 10 urte hasi ginen ja. Ni, oindazka 26 urte, baina 16 urtekin hasi ginen taldearekin, eta pertsonaki esan dezaket hasi ginenean ez nekila ez gitarra jotzen, ez ere, eta taldekide, 3 hasi ginen, 3 taldekide, eta ez genekin ezer jotzen. Eta orduan taldea zerotikan hasi izan, ez? Oin dela 10 urte. Disko bat emango diogu opari bezala? Bai, hoxe. Eta beste opari bat, venga, beste galdera bat, hementxe daukagu. Ea, badago hementxen, hortxe duzu mikroa. Bota zeure galdera. Torri. Zuk nahi duzuna, Zure Mundua kantua, ea, bideoklipa nolakoa den, konta iguzu. Horrelako galdera den bat edo. Venga, ausartu zaikez.
Non bizi zara? Non bizi zara, Arabar Errioxakoa dela kontatu digu. Ba, bueno, taldea, Arabar Errioxakoa da, Arabako hegoaldekoa. Ni pertsonaki Gasteiztarra naiz, baina taldea berez oso, ez dakit, oso heterogenoa da, ez? Osea, ni Gasteiztarra naiz, eta gero beste taldekiet Errioxakoak dira, beste bat Bilbon jaioa, baina Logroñon bizia, beste bat Naserakoa, Errioxan. Eta, bueno, talde Arabar Errioxakoa eta taldea Jekorakoa da. Hor dagoen herri txiki bat da, eta bertan daukagu gure entsaio lekua, eta, bueno, berez hori da gure herria, Jekora. Arabar Errioxako, postakit, herri txiki horretan. Begira ba, erantzun eman da, sari ere emango diogu. Bai, hoxe, txalo bero bat, Ausartu zaretelako hortxen galderak botatzera. Eta orain, heldu da, zeuen bideoklipa aurkezteko momentua, zure mundua, aski ezaguna dagoeneko kantu hori, Bai, zure mundua deitzen da diskoa eta horrela ere deitzen da singela. Eta, bueno, bideoklipa grabatzeko erabaki genuen Laguardian izatea. Dudatan geunden, ez? Gasteizen edo bertan itea. Eta azkenean, Laguardian erabaki genuen, gure zonaldea delako, gure zonaldearen kapitala delako, eta herri oso polita delako. Hortxe dotore jantzita ikusiko zaituztegu bideoklipean, eskerrik asko hemen izateagatik. Eta gogoratuko dugu, ahotsenean kontzertu eskainiko duzuela gaur arratsaldean, ezta? Bai, 6 eta 20 inguruan. Bai, 6 eta 20 inguruan bertan egongo gara. Ordu erditxo bat, baina guztia emango dugu, ez, ordu erdi horretan. Beraz, animatiko ditugu ikusantzule guztiak Azoka Telebistatik, Enton Sarmiento taldearen kontzertu hori ikustera gaur ahotsenean arratsaldeko 6 eta 20 inguruan, mila esker. Bale, mila esker zuei, Zorte on kontzertuan, eta hementxe uzten zaituztegu Enton Sarmiento taldearen zure mundua bideokliparekin. Gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotsua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta aldatzea, biako kontuetan. Otsakitzak eta kesak jendearen nahoetan, esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, zaborrokak balioak baztertuta, biharko kontuetan. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotsua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta aldatzea, biharko kontuetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra esanetan, ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra esanetan, hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua nahi dutenen modura, ikuspegi lanbrotsua, hau da zure mundua, jada bideratua, ta aldatzea, hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da zure
Eta Entol Sarmiento taldearen ostean, hementxe daukagu esian taldeko Fran Uriaz. Kaixo, Fran. Kaixo, ze moduz? Oso ondo eta zuek, hementxen. Ongi. Bai, pixkagu papera betetzen hemen, ez da? Egalak astinduz Hori da. disko berri aurkezten, hementxe Durangoko azokan. Zer moduz hasi da azoka zuendako, Fran? Ongi hasi da. Oso goizter, jekiga, etorriga hemen ie iruzkiati aurretik hemen bageunden ja, espia, jendie baino lehen, eta bueno, etorri ganetik sinatu eta pozik, hola izan dadila beti. Hori da, hortxe ikusi zaitugu, ona gure platora gerturatzen ari zinean, ez zinaia, hortxe gaztetxoak sinadurak eskatzen, zeuekin argazkiak ateratzen. Beti da politi ez da. Nahi, personalmente, azokatik gehien gustatzea egitena da hori ez, jendeak indakazun kontaktu hori, eta harreman hori, eta argazkiek, eta sinadurek, eta askotan izan da pixkata gobiante, estimatzen da, asko estimatzen da benetan. Hori da hemen, kontzertuetan, sare soziale bitartez, ikusten duzu ez da, jarraitzaileak badakotzuela, hortzen zeuekin hartu emanian egoten dira zeuen jarraitzaileak, baina hemen, azken finean, gertuan, zuzenean, zeuekin egoteko aukera, zeuekin berbaiteko aukera, ez da? Hori da, ez, azkenien azoka ikusten jau gehiago topaleku bet bezala, jarraitzaileen artien, jarraitzaile eta musikaion artien, ez? Bueno, musikaiek, idazliek eta artistek, ez? Orokorrien, sortzaileek. Orduben, pixkat, gustetuko zaigun kentzia kutsu komertzialoi eta, bueno, pixkat, garrantzi gehiago emati kontaktu horri eta topaleku horri, ez? Hortzen, zeuen estanian egongo zai egunotan, pentsatzen dut, ezta? Bai, egunero egongo hori, sinatzen eta argazkiekatia eta lo que sea, ezta? Eta gaur, kontzertu handia izan ere, azaroaren 28an, zeuen bira berriko lehenengo kontzertu eman zenuten, Bilborroken, kontzertu hori brutala bezala, okerrez baldin badut gogoratzen, brutala bezala definitu zenuten Twitterren, ezta? Oso kontzertu politia izen zen, brutala, kontzertu denak die brutalak. Bilboko eberezi ezan, garai berri bateko lehenengo kontzertua zalako, ez? Lehenengo urratsa, taldekide berriekin, diska berria aurkezten, eta guteko benetan garai berri bada, ez? Orduan oso giro entrañabli egon zen, eta oso kontzertu politia izen zen, brutala, brutala. Eta gaur, Fran, gaur gauerako prest, gaur gauian, 11etan, Plateruenan bertan hementxe Durangon, Bendeta taldiakin batera, kontzertua emango duzue, gertu guztia? Egia esan, kontzertu haude, importanti da. Lehenengo aldi da, aukera dakaula azoka garaian Plateruenan jotzeko, kriston hori da, kriston hori izango da, are gehiago Bendeta taldiakin holtza konpartitziatiz, eta, dazkau pilak erabat kargatuta, egurre emateko eta egalak astintzeko, goraino. Egalak astintzeko gertu orduan, Fran, eta nik esan behar diet, hemen dauden ikusentzule guztiei, telebista bitartez ikusten ari diren guztiei, guk 2 sarrera dauzkagula, ez dakidak izun, Fran, baina 2 sarrera dauzkagu zuen kontzertu ikustera joateko, beraz, kontzertu sarrera horiek lortu nahi baldin badituzue, bidali Twitter bidez, azoka telebista traola erabilita, mezua bidali, Durangoko azokari buruzko mezua bidali, eta gaur arratsaldean zozketatuko ditugu 2 sarrera horiek, zeuen kontzertu ikusteko 2 sarrera horiek. Eta zuk hemen eskuartean, Fran, 2 diska dituzu, goazen gaztetxoen gana, izan ere uste dut, deseatzen daudela dagoeneko, Fran, euren ondoan edukitzeko, ezta? Nor botako dio galdera? Ia, hementxe, gertu mikrofonoarekin. Bota galdera, Frani. Zein izan zen zure lehenengo diskoa? Zure lehenengo diskoa, zein izan zen? Egin nuen lehenengo diskoa, edo erosi nuen, edo entzun nuen lehenengo diskoa. Egin nuena. Ni jotzen nuen lehen beste talde batean deitzen zena Dubet, ez da oso ezaguna, baina Dubetekin atera genuen diska bat, diskaren izena zen Dubet, taldearen abezela. Hori zen gure, nire lehenengo diskoa eta han geundenon lehenengo diska baita. Nik uste dut posik hartuko duela, zuen azkeneko diskoa emango diogu, disko bat. Ez. Ez diogu emango, hortzen txalo bero bat, beraren dako, bai hoxe. Izana, eskerrik asko. Eta beste bat ere gertu daukagu hementxen, galdera botatzeko gertu, prest. Zertan inspiratzen zara abestiak egiteko? Denbora dakau? Labur erantzun ezkero, bai, pixka bat, Fran, bai. Zertan, saiatzen ga inspiratzen egunero ikusten jugun gauzetan, ez? Egunero kanpoen ikusten jugun gauzetan, eta gu barruan ikusten jugun gauzetan, ez? Bihotzak esaten duguna, burua ikaso asko egin gabe. Hortan. Berarendako beste diskotxo bat, Fran? Eski behietz. Txalo bero bat. Eta, Fran, esan behar dugu, hortzen ez, inspirazio iturri,
Ez etxi zuen single berria, Egalak astindu izeneko single berria honea begira jarriko gara, Fran. Eta aurkeztuko duguna, gogoratuko dugu, gaur gaueko 11etan Plateruenan kontzertu emango duzuela, Esian taldeko kideek bertan izango dira, Bendetakoekin batera, zorterik onena, Fran. Mil esker, berdin zuei eta animo egun hauetan. Berdin. Mila esker, Fran. Eta hementxe duzue Esian taldearen azkena, Egalak astinduz diskoko Ez etxi kantua. Ez etxi hementxe zuendako. Egiteko beti prest, zeru aukitu nahiean alferrik, baina bizirik da ez esan, ez pentsatu horregatik, ez kontatuko naizenik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxarobena. Esan gabe oihukatzen naute. Ez etxi, ez etxi, ez etxi. Irauten, jaio nintzen egunetik, txumustuka malko baten, ibilbidean galdurik. Loturik, oroitzapenen mehatxuak, irudiak honezkero, burutik kendu ezik. Baina zure begiek esnatu dute, ilunpetan zegoen itxaropena. Hitzik esan gabe oihukatzen naute. Ez etxi, ez etxi, ez etxi. Nire baitan helmuga bat, oraindik urrun sentitzen dudana, ez nuke nahi bide hortan, nire hitzekin zure begirada, itxasoan galtzeri, ez arrez. Baina zure begiek esnatu dute, Ez etxi, ilunpetan zegoen itxaropena. Hitzik esan gabe oihukatzen naute. Ez etxi, Beno, eta Esian taldearen ostean hementxe daukagu Enrico Bendeta taldekoa. Kaixo, Enrico? Opa, egunon.
Bueno, zeuek ere gaur gauean hementxen Durangoko Plateruenan kontzertu ematen izango zarete. 13 balaz zeuen azkeneko diskoa aurkezten. Nolako diskoa da zeuen azken lan hau, Enriko? Bueno, esan genezake disko potente xegoa dela igual aurrekoak baino, oin hartin deun kainero notarikoa, esan genezake. Bai. Leña al fuego, single horrekin zatozte indartxu gainera, eh? Bai, ala da, bai, singela aukeratuko nuen Leña al fuego, bertan dena kantatzen dugu, eta iruditzen zaigun bendetaren errealitatea da gehiena isladatzezun kanta zala, eta horregatik aukeratuko nuen single bezala. Hori da, esan behar nizun, ez da, bueno, Peio bakarrik abeslari lanetan ez, zeu bateria jotzailea, baina bideoklipean azaltzen zara baita ere zeu kantuan, eta ba hoixen, papelak aldatu dituzu abesti honetarako, Enriko? Ez ditu, betianik kantatu izan dugu bostak. Ni tarte oso txiki bat kantatzen nuen, zeratzen egon da beti lotuta honatzean, baina betianik ondira kanta batzuk kantatzen jutenak, Javiero kantatzen ju, Peio kantatzen ju, Luisiok ere kantatzen ju kanta batzuk, Rubenek ere, eta denak azkenean ez dago frontman bat esan denezak, kontzertu guztian zehar pasatzeka denak aurretik, kantatzea tartetxo bat, eta hori da igual erakutsen izan duguna single honetan, ez? Gaur ikusi ahal izango dugu, Plateruenen emango duzuen kontzertu horretan, baina hemen ere ibiliko zarete ez da, izan ere komentatzen zenidan, hotela eta guzti hartu duzuela, 4 egun hauek hementxen Durangon bertan pasatzeko, ez da? Hala da bai, aurten hotela eta den hartu deu, ze bueltak abiltzea, bueno, ni Giputxea naiz, baina beste Nafarrak izan da pixkat urruti harrapatzen du honek, eta hotela hartu deu, eta afule egon behar du hemen. Enriko, hementxe dauzkagu Durangoko Santa Rita San Antonio ikastetxeko ikasleak, gerturatuko gara eurengana. A ber, ba. Zeni, seguru nago, badaukatela bendetako Enrikorendako galderan emate egiteko. Ia, hementxen, neska honi, ia, bota galdera. Abestiren bat idaztean azarratzen zarete? Abestingatik normalen ez gira asarretzen. Asarretzeko arrazi beste batzuk izaten dira batzutan, baina bueno, nahiko ondo diskutitzen dut talde bagia, eta aserretu ez dugu egiten ez dare. Hori, azken finean, horren beste, bueno, disko emango diogu ez da, bai hoixen, osando txalo bero bat beraren dako, hortxen. Eta, ia hemen beste galdera bat, bota. Zeri buruz pentsatzen dozu abestiak egiteko? Abestiak egiteko. Abestiak gehienak idazten ditu Javierok eta Peiok, behar edia kanten idazleak. Aurrera begira jarriko gara bai? Bai, barkatu. Hori da. Javierok eta Peiok idazten dituzte abestiak gehienak, eta egia esan gaur egungo errealitatean isladatzen dira beti. Gure inguruko arazoak edo gure inguruko pozak ere. Juergatan, askotan, eta loko gauzetan. Disko bat aparituko diogu berari ere, bai hoxe txalo bero bat. Bueno, Enriko, sorte hon, gaur gauean, 11etan Plateruenan emango duzuen kontzerturako. Hoixe da, bale? Gogoratuko dugu, 2 sarrera dauzkagula kontzertu horretarako zozketan, eta zer egin behar duzuen sarrera horiek lortzeko, beno bat Twitter bitartez, Traola Azoka Telebista, idatzi mezua, eta gaur arratsaldean zozketatuko ditugu 2 sarrera horiek. Enriko, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eta sorte hon. Bale, mila esker. Sorte hon, hementxen ikusi ahal izango dugu, Bendeta taldearen 13 bala zeuren azken diskoko, bideoklipa Leña al fuego izenekoa hementxe duzue. Abriendo camino a cualquier parte, siempre que sea adelante, en busca de fuego que pueda hacerme por fin reventar. Seguimos adelante, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go, leña al fuego. No sufro de locura, la disfruto a cada momento. Aquí huele a flor y ataúdes no veo. Seguimos pensando que habrá que caminar. Después de tanto tiempo no sabemos ya regresar. ¿Y tú qué vas a hacer? ¿Te subes o te quedas mirando al tren? Seguimos adelante, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión.
momento. Seré yo el zumbao, es que lo sois el resto. Seguimos pensando que habrá que caminar. Después de tanto tiempo no sabemos ya regresar. ¿Y tú qué vas a hacer? ¿Te subes o te quedas mirando al tren? Seguimos adelante abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, todo ardiendo en nuestro paso. Locura y nada más. Locura y este río en tu pecho. Siguen aquí, escucha cómo suena y en la barra del bar mucha sonrisa me rodea. Siguen aquí, tremenda escandalera. Ya levantan la mirada y ahora escuchen cómo suena. Camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, abriendo camino en cada marrón, la sonrisa y la pasión. Abriendo camino en cada marrón, we say go, go. Leña al fuego, abriendo camino en cada marrón. Eta Bendeta taldearen ostean hementxe jarraitzen dugu Xaiko taldearekin, kaixo bikote. Apa, kaixo. Bueno, zeuek 2014 urte hasieran kaleratu zenuten zeuen lehenengo diskoa, Therapy izeneko disko hori, nolakoa da zeuen lehenengo disko hori? Konta iguzue? Bueno, diskortan aurkituko zue, pixkat festa, rocka, punka, trikitixa, haizeak, metalak eta jaia, atope. Kontzertuak ere eman dituzue, diskorren ostean hasi zaizkizuen kontzertuak, Euskal Herrian, Alemanian ere egon zarete okerrezpanago, ezta? Zer moduz joan dira kontzertu horiek? Bai esan oso gustora, ez? Hasi berri gean, naiz eta beste talde batzutatik gatozen eta esperientzia luzea daukegu, baina lehenengo urtean hasi diska grabatu eta urtebeten 20 kontzertu inguru eman eta horitatik Alemanian bi, oso gustora gare, egia esan. Indartxu hasi zarete beraz Xaiko taldearekin. Eta esan behar dugu gainera, Durangoko azokarako disko berri bat kaleratu duzuela, 3 kantuz osatutakoa, Paia Xaiko izenekoa, eta bertan Pirritx Porrotx eta Marimototxe paiazoen abesti ezagun horiek moldatu egin dituzu, ez da? Bai, hori da, ez. Betianik beraiek lan asko egin dute eta horren omenalditxo bat bezala da, eta gero, bueno, aguaiekon kasun, etxen beti umekin da, zea Pirritx eta Porrotx entzuten, da, bueno, 3 abesti aukera dugu, gehien bat gustatzen zaigunak eta hola, eta da hoxe egin du. Laizter batean ikusi ahal izango dugu Beleko Jandereak abesti hori, zeuen bertsio horretan, baina gerturatuko gara gaztetxoen gana, izan ere uste dut galderaren bat izango dutela zeueri egiteko, beraz gerturatu egingo gara. Kaixo, bota galdera Xaiko taldeko hauendako. Zertan inspiratu zinen abesten hasteko? Zertan inspiratu zineten, kantuak sortzerako orduan, ez da? Abestiak sortzerako orduan, zerk inspiratzen zaituzte? Aurrera begira jarriko gara, hortxen kamarei begira. Bueno, pixkat gaiek danetik erabiltzen ditugu, ez? Egungo gaiak, gai sozialak, eta, bueno, festako kontu batzuk bai, eta hortan inspiratzen, eguneroko gauzetan. Eguneroko gauzetan, beraz, oparituko diogu disko bat berari? Bai, hoxe, benga, txalo bero bat. Eta hemen atzeko neska honek, ia zein galdera daukazun zeuk. Zein da zuen influentzia musikal nagusia? Bueno, zeuek aurretik ere hainbat taletan ibilitakoak zarete, ezta? Konta iguzue, zein musika entzuten duzue? Bueno, entzuten dugu gehien bat danetik, ez? Hauiko adibidez badator kaotikotik eta bera rock musika eta hola gehiago entzuteu punki eta hola. Eta nik ebai, baina nik trikitixatik nator eta gehien trikitixa eta gero danetik, ez? Piskat, baita rock, eska. Manatuko diogu beste disko bat berari, bai hoxe.
Eta ikusten dugu, hortzen diska lortzeko prest, hortzen beste tuit bat ere iritsi dela, hementxe ari dira, Traola Azoka Telebista bitartez, gure gaztetxoak hortzen tuitak bidaltzen, eskerrik asko, esan behar dugu, ahotsenean arratsaldean kontzertua daukazue, arratsaldean, 3:00, eguerdiko 3:00, gertu zaudete? Bai, gogokin eta ingo dugu pixkat orduri. Zer aurkeztuko duzue bertan? Ze kantu izango dituzue? Ingo ditugu hemen Pailasaikoko 3 abestiak, eta gero Terapi diskoko, bastakit, 5 abesti, 4-5 abesti, hola. Sorte hona opa dizuegu, suerte arratsaldeko kontzertu horretan, eta ondo joan dadila Durangoko Azoka. Eskerrik asko, eskerrik asko zuei. Eta orain, Saiko taldearen, Pailasaiko disko hortako, Beleko Anderea bideokliparekin utziko zaituztegu. Eta Tania da Sousa artistarekin jarraitu behar dugu, ez daukagu hemen gurekin platoan, baina bere azken bideoklipa badaukagu, Baso Ilunetik izeneko kantuaren bideoklipa badaukagu, eta hori erakutsiko dizuegu jarraian, badakezue Tania da Sousa The Dispositives edota Zuloak bezalako taldetan aritu dela, eta horren ostean bere bakarkako ibilbideari ekin dio, eta aurten kaleratu du bere bakarkako lehen lana, Tania Tank izeneko lana, Tolosako Bonberenean grabatu zuen estudioko diska hori, 12 kantu ditu, pop melodiak batzen ditu bertan, eta gogoraraziko dizuegu ahotsenean kontzertua eskaintzen izango dela, ordu batetan, bihar eguerdiko ordu batetan, Tania Tank ahotsenean ikusi ahal izango dugu, baina orain zuzenean Azoka Telebistatik, Tania Tank bere disko hortako Baso Ilunetik kantua hor zuendako.
Baso ilunetik abesti horretxekin emango diogu amaiera gaurko saio honi, bideoklipen saio honi, eta gogoraraziko dizuegu urrengo egunetan ere, bai Zabatuan, Domekan eta Astelenean ere, bideoklip saio hau, amaia DJ saio hau izango dugula, arratsaldeko 5 eta 4 zuzenean Durangoko azokatik, baina gure programazioak jarraitzen du, arratsaldeko 6 esaterako, azokan gaur magazina jaso ahal izango duzue, zuzenean, azokan gertatzen dena jarraitzeko, eta gogoratu, Twitter bitartez ere jarraitu mezuak bidaltzen, Traola Azoka Telebistarekin mezuak bidaltzen, eta parte hartu gaur bertan arratsaldean zozketatuko dugun Esian, eta Bendeta taldeek Plateruenan emango duten kontzertu horretarako 2 sarrera zozketatuko ditugu, beraz animatu, idatzi, parte hartu Twitterren, eta bihar arte agurtuko naiz, ondo segi, eta badakizu hemen Azoka Telebistan, Durangoko azokan gertatzen denaren berri jasoko duzuela une oro, ondo izan. Yeah.